Eskerrik asko, Xabi, bertsolari ona bezala neurrian ere sartzeagatik. Orain aurrez adostutako ordenarekin jarraituko dugu eta Belen Urangak hartuko du hitza. Egunon, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik hona etortzea eta zuek hemen izatatik hasteko, ez dakit nola zaudeten zuen, ni ondoren, ez dakit, reklamazio horria non dagoen galdetu nahi nuke, ez da posible, maila hori ematea olako 10 minututako zera hitzalditxoan, ez da? Barkatuko diazue maila berea ematen ezpadet, bintza komunikazioaren aldetik. Hori esan da, gaia erabat desberdina planteatuko dut, izan ere, ni hemen saiatuko naizena izango da, idea nagusi batzuk ekartzen hizkuntza ekologiak eskola esparruan eman ditzaken ideia batzuen inguruan, ideia orokor batzuk eman goitut, eta 10 minututan ez da erraza hori ondo egitea. Dena dela, hasteko, nik nahi nuke gogoratu hizkuntza ekologia, hola, ziur asko zuek zerbait ezaguna egingo zaizue, baina gogoratu nahi nuke kontzeptu modu eta zientzia modu guain dela 50 bat urte hasi zen nazioartean, eta amets bati erantzunez sortu zen edo hartu zen kontzeptu hori. Garai hartan, guain dela 50 bat urte, ekologiak bazuen munduko egoeraren berriaren aurrean erantzun bat eman beharra, hau da, esatrateko bizitza bianistasunaren galeraren kontzientzia edatzen ari zen munduan, bai gizarte mailan zer esanik ez nazioarteko erakundetan, eta horren aurreko erantzun bat egituratzen ari zen. Arrazkeo hori asko ikusi dan zerbait da. Hobeto edo arrakasta handiagoekin edo gutxiagoekin, baina bintzat gizarte mailan sensibilizazio bat zegoen. Garai hartan, ordurako hizkuntzalariek ikusi zuten mundu mailako fenomeno bat gertatzen ari zela, arrisku handian jartzen zuena baita ere gizakiaren etorkizuna, eta zan, begibistan gertatzen ari zen hizkuntza galera masiboa. Guain dela 50 urteia lehenengo alarmak piztu ziren munduak joera garbia zeukala 6.000 edo 6.500 hizkuntzen abia puntutik erdia baino gehiago edo 3 laurdenak ja galtzeko arriskuan zeudela. Eta horren amets bat bezala plantatu zen galdera nagusia. Nola da posible naturak duen arriskuaren aurrean kezkak eta plangintzak eta erantzunak ematea, eta nola da posible gizakiak garatu duen kulturanistasun honen galeraren aurrean gizakiak erantzuteko gai ez izatea. Hori izan zen, nire ustez, abia puntu gogorrena. Eta hortik, hasi zen, ikusi ezagun zer gertatzen den eta erantzun beharra. Hortik hizkuntza ekologia kontzeptua eta praktika. Eta hau azalduta nahi nuke eskolak zer egin dezaken puntu horretan, abia puntu bezala jarri. Irutzen zait, sentiberatasunaren aldetik oso garrantzia handia duela eskolak horren kontzientzia izan dezan. Hau da, euskararen normalizazio honetan, hortaz hitz egiten egia gaur hemen, euskararen normalizazio prozesuri ez da Euskal Herrian gertatzen den isla bat, ez da isolatu bat, ez da gauza isolatu bat. Euskararen galera ez da Euskal Herrian gertatzen den gauza isolatu bat, baizik eta irutzen zait, eta horrela ulertzen du hizkuntza ekologiak, mundu mailan gertatzen ari den fenomeno baten adibide garbia eta guretzat oso gogorra da. Baina irutzen zait beste dimentsio bat hartuko lukeela bai galera prozesuak eta zer esanik ez errekuperazio prozesuak eta normalizazio prozesuak. Irutzen zait eskolak aldatu beharko lukeela, gizarteak oroar, baina eskolak aldatu beharko lukeela ikuspegi hori euskararen berreskuratze eta eskolaren funtzioa leku horretan. Beraz, euskara jarriko genuke mundu mailan eta mundua nola baiteko beste dimentsio bat eman beharko genioke. Hori zan sarrera.
Abia puntua. Jarra izakozu, Hori esan da, bueno, irutzen zait importantea dela kolokatzea euskararen berreskuratze hori mundu mailan. Baina, bueno, ez naiz isilduko gutxinez 5 idea nagusi, 5, azkar, 5 idea nagusi ez zuen aurrean plazaratzen, bat. Eta nahi nuke, ariketa saiatuko nintzake, zuei, bueno, gonbidapena egiten dizuedan, lehenengo idea, iraunkortasunaren kontzeptua, hori ekologiatik datorren eta oso ondo ulertzen den kontzeptua da. Iraunkortasuna zer esan nahi du hizkuntza arloan? Munduan egoera ahulean dauden hizkuntza horiek eta galtzeko arriskuan dauden hizkuntza horiek zer baliabide, zer tresna beharko lituzken iraunkor izan daitezen. Hau da, zerk egin behar du hizkuntza bat hurrengo belaunaldiarentzat interesgarri, baliagarri, gozagarri izan dadin. Bai hemen, bai Bretainian, bai Afrikako beste edozein lekutan. Gaur egun jasotako hizkuntzaiek zerk baliabide aplikatu behar dizkiegu hori iraunkor izan dadin. Euskararen kasuan zer esanik ez. Eta eskolaren kasuan galdera nagusienetako bat izango da, zerk egingo du interesgarri gure artean, gurekin ditugun belaunaldi berri hauentzat, zer izango da interesgarri eurek erabil dezaten hizkuntza, gure kasuan euskera. Lehenengoa, hori iraunkortasunaren kontzeptua, baina horrekin batera aniztasunaren printzipioa, bigarrena. Aniztasunaren printzipioa ekologian bezala, gure kasuan oso simplea da. Hizkuntza guztiak berdinak dira, hizkuntza berezko balioa du mundua anitza izatea, garai batean eztabaidak sortu zian, zergaitik da benetan importantea, zergaitik inporta zaigu, aniztasunaren printzipioaren horrekin, egin nahi dena da nolabait, balioan jarri, gaur egungo hizkuntzak batzuk indartsuagoak edatzaileak baldin badira, ez dela berez horrelako ezaugarri dituztelako indartsuagoak izateko, ez dago hizkuntza indartsuago edo ahulagorik, baizik eta egoera sozialak egiten du horrela izan dadin. Hirugarren printzipioa, ez nuke baztertu nahi, da berdintasunaren printzipioa. Eta hau eskolan, bai eskola barnean, kolektibo barnean, eta baita eskolatik atera daiteken idea bat ere bada, berdintasunaren printzipioa, hau da. Egoera desberdinetan dauden kasu honetan hizkuntzak berdin tratatzea ez da berdintasuna, ez da bidezkoa. Berriro diot. Egoera desberdinetan dauden hizkuntzak berdin tratatzea ez da berdintasuna, hori ez da bidezkoa. Ekitatearen bilagoaz, eta kontua da aukera berdinak izateko neurriak hartzea zilegi dela. Honek egiten duena da nolabait edozein plangintza, edozein neurri hartzea argudioz betetzen du, bai kasu honetan euskara hiztuna dena eta baita euskara hiztuna ez den hori. Kontua da iraunkorra izateko hizkuntza bat parte hartu behar dutela derrigorrez esango genuke lurralde horretan hiztun direnak eta hiztun ez direnak. Zentralitatea jakin hartuko dute euskal hiztunak kasu honetan, baina ezinbestekoa da kontuan izatea euskal hiztunak ez diren gainerakoak. Eta horiek oso ondo lertu behar dute berdintasunaren printzipioak zer dakarren eta nun eragiten duen. Ia bukatzeko, ekosistema kontzeptua hau da hizkuntza bere ingurumenean ulertu eta aztertu behar da, eta ekosistema horretan ze funtzio betetzen duen eskolak. Ez naiz honetan sartuko, segurazko zuek askoz gehiago dakizue, baina eskolak egiten duena alde batetik komunitate barruan ze funtzio hartzen ditun, hori alde batetik, eta bestetik hizkuntza beraren gutxinez bi funtziotan, hau da, transmisioan eta hizkuntzaren estatusean duen eragina izugarri handia da. Nik uste hor zer pentsatua baduela eskolak. Eta azkenik, izango dugu gauza gehiago eta hitz egiteko aukera ziur asko, subsidiaritate printzipioaz esate baterako,
Hau da, badago printzipio bat ekologian esaten duena, egoera ahulagoan dagoen hizkuntza batek egin dezakena ez dezala hizkuntza handiago batek egin, gure kasuan garbia da. Euskaraz egin dezaken, egin daiteken hori ez dezagula egin beste hizkuntza batean. Hori da printzipio oso oinarrizkoa, praktikan esango nuke, erraza jarri daitekena, zuek esango zuen eskola eremua barrutik ez dut behar bezala ezagutzen, da hori aitortu behar daukat. Baina bai, oso oinarrizko printzipio bat eta funtzionatu dezakeena. Azkenik, eskola barruko hizkuntzen kudeaketari buruz bi gauzatxo. Bat, oso importantea da, anistasunaren presentzia, irutzen zait? Anistasunaren presentzia ziurtatzea eskolan. Irutzen zait, hau ja, gaur egun egiten den kudeaketa zehazki euskera, gaztelania edo frantsesa bestaldean, inglesarena nazioarteko hizkuntza bezala, eta immigrazioko hizkuntzen artean, iruditzen zait, errebizio goitik beherakoa egin beharko litzatekela eskolan. Berriro diot, iruditzen zait goitik beherako errebizioa egin beharko genukela. Helburua jakina da irankortasuna, hau da, euskararen etorkizuna ziurtatzea, eta hortarako Xabik gauza asko esan ditu. Baina aldaketa, paradigma aldaketa ni proposatuko nuke, edo iruditzen zait, anistasunaren presentzia ziurtatu beharko genuke beste modu batea. Horrek esan nahi du, errebisatu beharko dela, bai, gaztelania eta frantsesaren funtzioak, baita zer esanik ez, inglesaren funtzioa eta inglesari emate zaion zentralitate neurrigabea eta immigrazioko hizkuntzen presentzia. Eta bukatzeko, horrekin batera badago gure herrian beste hizkuntza batzuk erabiltzeko aukera. Planteamentua, guain dela gu gaztea ginela, frantsesa ikasten genuen, gutako asko frantsesa hitz egiten den eremutik oso hurbil bizi ginen, ez dago arazorik gaur egungo gure umek katalana, italiera, galiziera erraz ulertzeko. Duten zait, paradigmaren aldaketa bat beharrezkoa dela hizkuntza aniztasuna ziurtatzeko. Beti ere, irankortasunaren alde jakina. Mi esker.